Antigua auzoan, zuzenean, goizeko ordu txikitan gau pasero guztiekin Xexena Danborra da. Hau, badakizu ez da zertaz ari naizen. Eta bertan, bera bizkaitarra, baina Antigua auzora etorri eta bertako egin. Nola ez, 3 asteburuko parrandarekin, Lur Gallastegi, kaixo? Kaixo kolpez-kolpeko lagunak. Bai, zuk esan bezala bizkaitar bat, Antiguan infiltratua, eta oso gustora egia zen. Hasieratik hasi nintzen, Xexenek 6-7 urte edo izango ditu, eta bueno, sortu zanetik hasieratik sartu nintzen, eta oso gustora egia zen. Bai. Ezagit, dirudinez Danborra da, atletik zale amorratu hien erlijio antzeko edo da, eta zuk zer eta bi erlijio, atletikekoa eta Danborra da. Bi erlijio hauek ondo bideratzen dituzu? Beno, atleti eta Danborradak Donosti eguna atera ez du nik oso gustoko dudan gaia. Egia da, lehenik eta behin, enaiz atletik zalea eta enaiz futbol zalea, erreal zalea ere ez. Bai, batzuk haserretuko zaizkit, baino enaiz atletik zalea. Baino egia da, beti esan dudala Donostira bizitzera etorri nintzenetik, ze lehen ezagutzen nun Donosti eguna eta parrandan izara nintzen, baino hemen bizi nintzenetik, beti esan dut Donosti eguna bezalako egun bat Bilbok ez dula, bai, edozein adin, edozein ideologia, edozein pentsamendu, eta jendea 24 ordu kalean, ez? Gutxi gora bera, gauza berdinaren inguruan mugitzen. Beti esan dut Bilbok baditu bere jaiegunak, oso ona gainera, baino egia da ez dago laulako jaiegun bat bilbotar guztiak edo gehienak edo asko horrela batzen dituena. Eta zerbait baldin badago Bilbon jendea horrela batzen duena, ez? Hori atletik dela, bai. Betiko eztabaida da, jende batek arrazoia ematen dit, beste batzuk arraro begiratzen didate, bereziki naizelako atletizalea, baina, hori da beti esan dian zerbait. Azken finean, Danborra da inauterietan murgiltzeko helburuarekin edo jaio zen ez da, baina leku askotan ematen da Danborra da, Donosti aldean, Azpeitian, Tafallan, Lakuntzan, iparraldean ere, Hendaian bertan bixintxoak, hortxe mugamugan. Askok diote, kutsu militarra, bai? Kutsu militarra dute? Bai, esan, kanpotik ikusita niri beti atentzioa deitzen zian zerbait zan, ez? Kutsu militar horrena. Eta zenbat jende biltzen zen horren baitan, nik ezagutzen un jendea, antimilitarista zana, eta bar. Eta, ja behin ona iritsita, ona bizitzera iritsita, galdetu, kritikatu eta bar oso ondo jakin gabe zer, baina, hori egiten hasi nintzenean, horre azaldu zidaten, ez? Benetan ez dala jai militar bat, baizik eta militarrei egiten zitzaien parodia baten eszenifikazio antzezpena edo irudikatzen duen zerbait. Gehiago konbentzitu ninduten hor. Egia da, niri beti arreta handia deitu dit, gero Danborra den artean ere ezberdintasunak daude, bai, Antiguan bertan, badaude Danborra da batzuk traje edo ez jantzi militarrik erabiltzen ez dutenak, Xexene kasu, sukaldariz eta urpekariz goaz, eta badaude beste batzuk, Antiguan badago Danborra da bat, ez dakit orain izena, baina kainoi batekin ateatzen da, eta kainoia botatzen dute, eta, kriston zarata egiten dute, denetarik ikus daiteke, bai, batzuek, militar irudi handi hau amateute, beste batzuek, baino egia da, zer sentitzen da, nik uste ez, zerbait kolektiboa egiten dugunean, sentitzen dugun antzeko zerbait,
zerbait izatearen partaidetza sentimendu hori, eta bestetik, ikusita eren, Xexenen behintzat nola planteatzen dugun, alaitasuna, poza, kaleak betetzea, berreskuratzea, kalean egotea, herritarrez betetzea kaleak, kotxeak errepitetik kentzea, hori izugarria da, egia esan. Eta Xexena danborradaren jatorria nondik dator? Mikel Laboari omenaldia edo bate daki? Bueno, ez eguzue, urtero baduzue hola sorpresatxor, sarri bestia. Aurtengo esklusiba, sekretoren esklusiba, kolpez-kolperako? Sarri, Xexeneren ez daugarrietako bat, ez? Horrela bukatzea. Sarri gana etorri zan, nik uste Xexenen 3. urtean izan zala, momentu hartan juntan zeudenak, juntan inguruan zeudenak edo, kontutan hartutagu urtarrilaren 20an ateratzen gerala, goizeko 11:30 ordu 2:30 edo jotzen egoten gerala, izaten da momentu bat Antiguon, gainera Antiguoko jaiak izan da ere, gau pasero asko eta egoten dian momentua, ez? Eta orduan, elektrotxaranga bat egoten da ere, gu danborradan gauden bitartean, bueltaka egoten da auzotik. Inoiz pasilloa ere, momenturen batean pasilloa egiten digute, eta pasatzen gera, eta orduan nik uste bururatu zitzaiela, ez? Zergaitik ez dugu egiten zerbait elektrotxarangarekin edo, eta, aukeratu zuten sarri abestia. Egia esan, ez dakit oso ondo zergatik izan zan abesti hori, baina bai izan zan ideia hori, ez? Guazen elektrotxarangarekin zerbait egitera. Eta hola izan zan. Xexeneren izena eta jatorria pixkat nondik datorren eta danborrada guztiek badute beren egoitza edo. Eta Xexeneren egoitza da Platero Taberna, Matia kalean dagoen Platero Taberna. Eta, jakin badakigu edo, Platero Taberna dagoen etxe hori Xexene deitzen omen zala, edo horrelako zerbait. Horregatik da, Xexeneren izena hortik edo hartu zen. Eta, beste norbait omentzeko nik uste, sarri-sarrekin nahikoa dugula, baina auskalo. Behin hori eginda auskalo urteren batean agian bestelako sorpresan bat emango dugu, ez dakigu aurten edo, baina egia da ongo litzatekela Mikel Laboa gainera antibotarra izanik, bere zerbait ere danborrean jotzea, elektrotxarangakoekin adostu beharko dugu, baina zalantzari gabe.
Bueno, eta argi daukagu, emakumeak gure espazio aldarrikatzen jarraituko dugula, egin dira pauso asko danborradaren inguruan, baina oraindikan baditugu karka batzuk, aski ongi dakigu oraindikan badirela danborrada batzuk emakumearen presentzia ez dutela uzten, da bai, beti esaten da, ez da gero eta parekigoa emakumearen presentzia, nahi dezun guztia, baina hori dena eta gero, agian 3 asteburu direlako, zu hemen geratzeko helburuarekin, etorri zara ja, ez da, Lur? Zalantzarik gabe. Zalantzarik gabe, Antigo dakan mugimendua eta parranda bada arrazoietako bat ni gustora egoteko. Ni, bueno, bilbotarra naiz, eta Bilbon Santutxukoa naiz, eta, bueno, mugimendu handia duen eta zuen, auzoa zenura, eta da. Eta bueno, kostatu zitzaidan aldaketa hori irudikatzea, baina argi neukan, ez? Ni Santutxutik mugituko nintzen, bueno, Santutxu baino bea den toki bat ez dut esango Antigo danik, bai? Hori kostatzen aitortzea, baina ni gustora egoteko toki bat, mugimendu handia eta parranda zegoen toki bat, izango zala banekien, bai? Beti esaten diet, nula espero hainbesterako izango zanik. Eta gero, nola aguantatzen dira 3 asteburu, bueno, umore handiakin, kast handiakin, eta bueno, filosofia zarturik, bai? Lur Gallastegi, ederra, zurekin hitz egitea, ea, bizirik ateratzen zeran, 3 asteburu hauek eta gero, eta gogoratu bestela Bizkaian omenaldia egingo dizute, baita Gipuzkoan ere. Ondo izan, muixutxo bat.